Ongi etorri beste bideo batera. Hau ere amaiera artistiko bat da, baina kasu honetan ez platofa nahiena. Paul Lihoike egia da. Eta hau oso famatua da, eta horren dela gutxi afileko amaierakon arira badator. Hemen zuriak irabazi behar da. Baina esplotatu behar du gauza bat, eta da filak pieza bezala ezin duela bi koloreko laukia kontrolatu. Bakarrik kolore batekoak. Lehenengo mugimendua nahiko erraza da. Afila azaztu. Afilaren posizioa hobetuz. Zekatik da erraza. Alfila azazpi jaten baldin bada, afila azazpi, H-azazpi eta inork ezin du oztopatu peoi zuriaren koroazioa. Eta hau ez da hain erraza edabazteko, baina erabazta da. Noski, erregeak mehitzatzen baldin badu H-peoia, berdin H-azazpi, eta ez dauka E-lau beltzak, alfila de lauk jaten du, eta horrengo mugimenduan peoiak koratuko. Bueno, horrete da, bi aldaera nagusi hode, alfila C3 eta alfila A1, alfila C3 alfila A1-en berdina da, gero ikusiko dugunez. Ze alfila A1 eta gero, erreke B1 mugitzen behar da, alfila C3, erreke C2. Zuzten hemen ere egon gaitezke. Alfila A1. Berriro. Demoten du, berdinketa lortu behar dut zuriak. Obeltzak bakatu. Eta ez daki. Horein datorren magia. Alfila de lau. Biok ere ditu hemen beltzak. Jaten badu alfila piarekin, orain erregea D3, piloaren mugimendua oztopatuz, eta pioionek koratuko du. Ez da gabeztu aukerarik, erregeak ezin du harrapatu. Zegertatzen da alfila dela eta gero, alfilarekin jokatzen baldin bada. Alfila dela, berdin, erregea D3. Noski, lau jokatzen baldin bada jake ez da pioia jaten, bazik eta alfila, eta berdin, pioiak koratuko du, eta alfila bat jokatzen baldin bada, edo alfila B2, erregea E-lau, berriore pioiak ezin da aurreratu, eta pioi txuriak koroatuko. Eskerrik asko, horregoteagatik eta horrengo bideo batera arte.